momenturen bat esaten duzula. Chicas, igual un espacio edo... Bai, bakoitza bere logelan daula, bere gauzak. Ez que emate disentxazioa egiten duzuela dena batera. Gure ametsa izan da beti Eurovisionea jotea. Bai. Orduan segituko dugu saiatzen. Bai, posible da. Etorkizun batean. Vale, Twin Melody embarazo, porque izan zen super virala. Kaletrikoa hasta de repente emakume batek esate digu, una de vosotras fue madre, ¿no? Zuek begiratzen duzue Twitterren eta zuen izena bilatzailean eta olakoak, porque nik egin izan dut. Osa, hori izango zeunke, izen dela zuen prekuizizio handi itxena Benidorm Festen. Jendik esate bala TikTokerra sariela. Bueno, izan daiteke, baino berdin zaitoi zeba, nahi ez dit lotxa ematen TikTokerra izatea. Zuren batean egongo da biei gustatzen zaien baten bat. Osea, oso gutxitan, Amaus urtekin batil berdina iruditzen zegoen guapoa. Baidazu nolako bazaren, ezaidazu ze musika duzun entzuten. baina behin liatu nintzen mutil batekin. Bai. Eta gara novia zauken. Baina hori eskori mitik bizia. Ala. Gertatzen zait, askotan hitz egiten digutela bat. Mutilek nobiakin Eta argazkia esate, bai. baino, a ber, ez ez da erantzuten, zer leherik ez da. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Bueno, aitzitxu zelaik Ona, benetan zabizera iritsi berri, bakarrik 12 ordura daramatzagu... Ja, behitu, ja, mingaina. 12 ordu daramatzagu hemen. Bakizu ze sentzazio duketan minin. Tipo, urrengo gunin rezaki dukezun nin. Bai. Edo poteun zau esen da, ja. Ez Bai, dakitzen magarren ardauen, ja. bai. Sentzazio hori duket. 12 ordu da gero, amen. Baina, bueno, zuentzako lehenengo minutu besta pasagon dina. Bai, lehenengo minutu. Zelan sentitzen zara zure look berriarekin, momentu hondan? Ondo sentitzena, egixe da, ni bai ikusten azela pixkat iuntxo, horrara, baina zuek danok ezadoste zue, ez tala inbesterainoko, nahiko rubixe ikusten ozuela, ordun horrek lasaitzen hau. Oitu zara ja? Bai, Vale, oitzena, vale. bai. Oso ondo. Eta nik ustot kolori juten bate, baino de koloreitzen jungo nazela. Ez dut nahi momentuz rubixora bueltau. Vale. Jarraitzot nire erabakixaz firmea. Vale. Zer, komentatu behar dugu, Zer. balen? Ai, aitzi. Karo, ez dugu ezer esan. Ai, aitzi, kopixo bestezu? Zu kopiatu didazu. Ez, nik ukin Vale. nuen lehenengo. Noste euketa? Baina nork jarri du lehenengo gaur? Nik Vale, a ver. guapa. Ez guap. Entzulei esango diegu, ze ikuslek ja ikusten dute, berdin jantzita etorri gara, animal printa jarri dugu biok, eta honek arrazoi zentzuduna dauka. Aitzi, zu gaurza leoparda kompleti, duzu altzau. A ber, betiko kombinazioak Bai, da, ez baina, niri guztate, ez delako ikusten bestela, sekula ez nuke hau jarriko, bale? Komunino galen dantzi ditzen, leopardita. Leopardita. Eta esan ditut, gu presaka eta gu hemen komunean hau egiten. Leopardita. Bai. Bueno, total, etorri Zeba. gabardin jantzitxe. Ze gaitxik. Zeba, bale, Ze. zeba. Gu gaztean sartu ginenin bekadun, gainera konta behin gau. Etorri zan, Ainoa Arroita ezautu gendun lehenengo gunin eta ekarrizkun, argazki bat, Bai. Twin Melody, gure arpeixek ipinitxe. Eta orduan hasizin gaztean danak guri Twin Melody deitzen, Eta Cosmo eta Wanda. eta Cosmo eta Wanda. Eta orduan gu hasi ginen txisti eitzen, ze baga pixkat Twin Melody. Bueno, a ber, hasi ginen txisti eitzen, eski ja dauket buru besteleko baten, Twin Melody ginela, baina AliExpresseko berzin Bai. AliExpresseko Twin Melody gara, Hori da. edo ginela esaten genuen, de hecho, podcasteko lehenengo temporadan geneukan hemen argazkitxo bat Twin Melodyren fotoarekin, bide batez jingeletako bat Esan uste dut etxoan. zela AliExpresseko Twin Melodyak dira. zelotza, tia, zelotza. Bueno, Twin Melody. eta Twin Melody hainbeste ipatuta gero, nola ez genituen podcastera ekarriko? Benetako Twin Melody. Claro. The real one. The real. The real Twin Melody. Bai. Eta nik uste ez dugula gehiago esateko, ez? Ez que berezteuko bezer esateko, eta nik ustut ja momentu dela etxajuteko, ez da? Bueno, ez, momentu da, Bai, esan behar dut, Aitana eta Paula heltzeko. bai, gara izeldu naizela lehen, goizean lehen, eta... Gara izeldu naiz, baina kotxeak ez dit arrankatu dit, Bai. es que no me hacéis ni puto caso, o sea, WhatsAppen ni,
no me arranca el coche. Ezin naiz altxasutik atera. Aitzi gauza bat. Eta ez didazue ezer esan. hotza. No me arranca el coche. Gero nini zane. Idatzen dengoen. Eta nina enterau. Valen. Nire enterau. Ja, claro, nola enteratuko zara. Nire esaten didazu gero, no molestarren daukezu ezaki zer. Zuk ez daukazu no molestarren, eta hala ere, ez duzu inoiz atenditzen. Sigue atiendo guapa. Ja, vale, ya está. Vale. Sigue atiendo Sigue guapa. atiendo Bueno, guapa. ja, ba, parkatu, Kari. Baina hori kotxeak, Ostra, ba, nik horre master badeukete. no ha contado lo que va a pasar. Bai, ez dotzula arrankau. Ez, arrankatu dit, baina aste hontan altxasun egin duen hotzarekin, eskufrenoa pegatuta gelditu da, eta naiz eta eskufrenoa kendu, oraindik ere aktibatuta egon da, edo Vale. Eta ni atzera, da kotxea. Osea, tipo, ezakit pasa zaizuen sekula, arrankatu eskufrenoa jarrita, eta kotxeak. Bai. Eta ni hola orduen, aita mehese lagundu, eta etorri daita, eta, bueno, azkenean heldu naiz, baina, bueno. Ez arranketako episodio ixutan nik esperientzia handixe deuket, ze nire aurreko kotxiko enbarri xeuket, baina nire aurrekuk ez ban arranketan askotan, eta gatuna bota eta askotan, eta orduan ja neukezan teknika diferentik arranketako. Osa, ja egoten nintzen imagina bolan. Dalakoaten, bueno, Bueno, ya está, Venga, zazpi va, ordu itxaku hemen gona. arrankatzen, Hala, baina. ba. Bueno, así que hori, ez dauku beste zer esateko ez. Entzule izango diogu biok daukagula kotxe gorria. Bai. Hau, a ber, señalagarria da, ez? Eta bisona pixkat polipoket. Nirea da, polipoket, Nire zurea ez. txikitsua, Zurea normala normala da, tia. Zuri oso polipoke da. Normala da. Nola ez ez. Txikitsu da niri be. Joder, ba, malenena txikitsua bada, Ez que zuri da literal polipoket. nirea da Silvanianen kotxea. Ez, zuri da mitiko horreko txik tope irurogi junaldinek. Zer, que hija de puta. Txikitsuk dile, eh? Ze da, nola ditza zaio, joder, no, Ziklomotor. ziklomotor. Oiei de ziklomotor daitza zaie, matrikula Ez, baina amarilla dinot- daukatena. Baina dinot tamaños. Osea, polipoketen kotxe, baina eskaitzi normala, se susa polipoket. Y ya está. Baina nere benetan, zure kotxea nirarekin konparatzea aberrazio bat iruditzen zait. Osea, bastante Oiane. lekuz kanpo dago eta ez daukazu arrazoirik. Oiane, nire kotxi enanu da baio ez. A ber, txikitsu da. Nik Baina aukeratu nuen oianeren txikike. kriterioak ez du balio, porque eske oianek ditu kamioiak etxean. Hortaz, esan behar dizu, zure kotxearen inguruan. Bueno, aitzi, gauzatxo bat esango dizut. Amaitu da gaurko sarrera, eta Twin Melodiak Ez, etorriko dira. Ez da maitu, ez da Etorriko maitu. dira Aitana eta Paula. Ez da maitu, bale. Ze falta da, entzularen galdera. Entzularen galdera falta da, bale. Ikusiko dut. Ai. Osea, bizitzara, zu malen bizitzen duzu bizitza denak kalambre emango balizu bezala. Osea, Lehen, oiane, komunean. Kriston susto mosteko. Txiki, hainbesterako. A ber, gauzat, egona kriston konzentraute komunin Instagramin holan, de repente oian esartzen da, kriston sustako, bueno, Me encanta ben gidoietako karpetak, daukagu prest etorri barzen gonbidatu baten karpeta ezela, azkenean etorri. ja, Jartzen du bere izena, tal cual. hijo de puta. Tal cual. Eta gero beste batean, Blocked. blocked. Bere izena eta Amen. blocked. Ez, Blocked. gidoian, no, ordutegiko zeran, bai. Blocked. Vale, Zularen galdera, Lierniren eskutik entzungo dugu. Lierni zinkunegi. Hau paneskak, hementxe asti horregatik entzuleantzako galdera. Noizbait pasa zaizu kuskuxa nahitu eta espero, batez ere, desira etzenun zehozerrekin topoitea? Atentango naiz, abertze erantzute hon zuen gonbidatuak. Apa benetan zabiz, eskerrik asko kilometro kamenizatzeatik. Makinas honenak zeate. Eta ematen du informatibotan nagoela, Lierni zinkunegi. Lierni zingunegi. Arratsaldeon hemen. Vale, Lierni, eskerrik asko Eta galdera erantzungo dugu gatik. gero Lierniren galdera. Bueno, a ver, ezin dugu bola pasatu, desapercibido hau, porque Lierni gure laguna da, Bai. entzulea ere bai, eta... Entzuli, oso entzuli, bai. Lierni. Eta eskerrik asko bidaltzagatik super ilusio egiten Eskerrik dugu. asko Liernitxu. Bale, eta entzulearen galdera eta gero aitzi, pentsot heldu ala garaixe.
Pentsot, heldu dela garaia, Jarretziko. Dale. Gure galderen erantzunak biderbi erantzuteko prest daude, bata bestearen oihartzuna da eta biak, bidirelako, melodia berean bizi dira. batera bizi, kantatu, dantzatu, jantzi, Euskal Herriko eta nazioarteko biki ezagunenetakoak. Euskal Herriko oltzen aizpak, dantzen erreginak eta erreferenteak, rubiak, ordiziarrak, simpatikak. ETV bateko pantailatik gure mobiletako pantailetara salto egin zuten eta azen olako saltoa. TikTokeko neskak, Benidorm festetik igarotakoak, haien edukiak viralizatzen trebeak, Beti esan ohi dugu gu haiekarela, AliExpressekoak baina, hauxe da eskatzen duzuna, uepe, eta iristen zaizuna. bale, bai, Gure inurritegira divertitzera etorri dira, Paula eta Aitana The Real Twin Melody. Kaixo! ongi etorri neskak. Zela, zau esen. Oso pozik. Bai. Ai, ama, neska, bakizuek guk gure podcastan hasieran kuadro bat geunkela, zuen argazkixaz. Bai. Bai. Ze guri esatozkuen gazteak horreak zinen Twin Melody ginela. Bai. Claro, Bai. es que nola zaten baita ere rubiak. Bai, bueno, igual, ni gaur azera. kastaina ipinina, atzo, baina... Justo atzo oin arte kastaina. rubia. Bai. Ja, tio, Bai. ja, esaten dugu, justo Twin Melody Natalin. Bueno, baina antzeko da. Bai. oraindik. Ja, Antzeko da, Bai, beti izan Ze gara kasualitatea. AliExpresseko Twin Melody. Bueno. Osea, hori esaten genuen, baina bai. Eta ze fuertea de repente hemen gaudela. Bai, Osea, ez bai. dute zer ulertzen. Bai, Urte berandua, venga. Hemen gaude. Ke fuerte neskak. Postuten naiz. Eta zidun zure ere. Eta zuen zeu esen, neskak? Ondo zeu esen? Orain Oso hemen ondo. bihar Barcelona. Gore eta hola, de batetik bestea, baino gustatzen zaiguna Pozik, da. pozik, beraz. bai, zea guri gustatzen Oso pozik. Vale. Hor dizin bizi zarete baina, ez? Bai, horrezin bizigia betidanik, oindik. Eta, ez gara ikusten igual oaingoz, ez dakit igual Madriden bizitzen. Ez, oraingoz ez. Ez, pozik gaude, ondartzauk egondon, mendia, Claro. katuak, lagunak, familia. Eta hor dizin, zemat famatu. Que si Emma Ja, García, ja, que egia, si hori Twin zin Melody. pilpasari, Ez? Tolosan ebaita, Bai, ez? Bai. zein. Nor dago Tolosan? Tolosan zeon, nola da, mendiek gutzituna. Everesti gozola. Edurne pasaban. Ah, Hori da. Tolosan zarra da. Ez Bai, dakit. da. Ez dakit. Ba, ez dute bai. Ez zeon kantante bat de opera, baita ere. Hangoa. Ane Arteta? Ezan Tolosako. Ane Arteta orku da Ez nirakiala. dakit. Igual galduta nau pixka, Galduta Ainhoa Arteta da gaina. Ainhoa. bai. Claro, esan behar nuen, Bai. operako Mendexak. baten batek izenen bat badakit, da Arteta. Ez dakit Arteta. bere izena Bai, nola bai, den ere. bueno. Baina ez, igual deatzen nahi naiz, Osea, Bueno. baina egia da hor ditzen jende asko gaura. Vale. Gero dugu beste influencer bat ere Junimat izena hola. Mhm. Nola? Junimat. Junimat, ez dakit. Ez. Ba, TikTokeneko... Bai, ezaguna da. ezaguna da. Bai. Eta, Bai. igual, seguro horpegia ikusten bazute. Bai. Jo, neskak, akordetan nik lehenengo aldiz zuek ikusten, egonitzela ase bandan, ze akordetan hori programa ikusne bala osoik, Bai. eta akordetan momentuaz, berez ase bandan hiru pertsonako taldik eitxe zile, baina Alesardo eta Zurin Hidalgo juzin zuen etxa, ikusi ben bikotaldi zinela, baina super zoragarri zinela, eta zaben, venga ba, guazen eitxa igual amen... Bai, estepzio bat. Hori da, Vale. guazen eitxa estepzio txiki bat. Bai, etorri Eta- ziren ordiziko musika eskola. Ta hanin genuen... Audizioa. One Directionen abestia da bestu genuen. Ege da, ziga bestu genuen. Juen da. Ege da. Bai, eta, bueno, estepzio egin zuten. Ematen du, gustau zizaiela gure audizioa. Eta, bueno, aurrea jarritu genuen. Vale. Zuek batera egoteaz arro zaudete, hombre, supongo baietz. Bai, Supongo baietz. Baina egongo da momenturen bat esaten duzula. Chicas, igual un espacio edo niri malenekin pasatzen zaite. Bueno, ez broma da. Eta hori Baina- guztela inbeste goten. Zer sentidotan nahi zu esan, betirako, ze? Betirako ez. Bueno, batzutan, bai bakoitza bere logelan daula, bere gauzak. Bai, vale. Espazio hori, bai. Ez que emate disentxazioa egiten duzuela dena batera, baina da aurre iritzia. En plan, bazkaldu Bai. batera, jantzi batera, kantatu jantzi batera batera. ez. ja, osea, berez ez da errealitatea, Eta adibidez, profesionalki dinot, zuek Twin Melody basari, Bai. Baina bakarkabe gauzak eitxo zuez. Ez. Ez, beti, osea, profesionalki dena bate egiten dugu. Aha. Eta pozik gaude, ze bazkenen batea baldin mazaude, zea bakarri sentitzen. Ja. Ni bintzaten ez bakarri sentitzen. Eta gu beti batea gongea orduan guretzako normala da. Ke Ja, majas. niretzako da arraroa bakarrik gotea. Hola, lana egiten. Sentituko enun norbaitekin hitzei barrauketela eta Ja, nire.
Nun dau. Osa, zuek, imaginetana, perfekziora ulertzez ariela ia zentzu hortan profesionalki egin dut, ez? Bai, Bueno, bueno, saiatzen gea. bueno, batzutan ez gaude ados gauza batzutan, baino, osea, Normal. gauza minimok die. Ta, Vale. iten dugu, jo que se, piedra, papel, tijera, o bacotera, eta ya está. Me encanta. Arri horriar, osaten du. Bai. Arri horrek. Arri horriar. Adibidez, egunerokotasunean ze gauzatan ez zaudete ados normalean? Jateko orduan? Ke ba? Adibidez, bideo bat inbar dut, eta ze hile lisoa, oi hori zon. Ni beti hile ondulatua nahi, eta bea beti hile lisoa. Eta beti, piedra, papel, tijera, venga. Eta ateratzen dana. Ze bixok bardineruti nahi xasue berez. Claro, hobeto biak antzeko. Baina horrek oso pentsau itxosu ez? Erropa bardine jasti, uli, oza, hori estrategia baten barrunda edo zelan Bueno, azkenen, Gure pertsonalitatea baita, Bai. gustatzen zegu berdin jantzea eta berdin horreztea egiera gero baita usten segula, depende eguna. Claro. Diferente jantzea, así. Depende, Qué ari ez majas. gaur diferente. Baina batzutan berdin juten gara. Hori da. Eta bat ginen Laurak igual. Eta gaurko adibidez bardin. Berdin zaudete Claro. bardin. Zuen omenez. Ala. Eta azkenengo aldia izango da, Osea, bai, nik uste bai. Porque gainera estilo oso desberdinak dauzkagu. Bai, Orduan, bai. bueno, estilo diferente kasualidadea bai. daukagula blusa, kamiseta berdina. Así que bueno. Ba, Ze momentutan igarri zenuten ja ezagunak bilakatzen ari zinetela, edo, ostras, Paula, ostras, Aitana, hau fuertea da, ze ikusle pila bat dauzkagu, eta ez dakit nora goazen. nik Zuzen momentutan. uste YouTubeen hasi ginenen. YouTubeen hasi ginen eta lehenengo bideoa, bueno, ez zijon gaizki, baino ez da ez ditu nahi besteuki, baino bigarren bideoa jaukizitu nire batean 1.000 bizita. Wow. Ni biziuten eguen zuen coverrakin. Bai, Bai. Zea, ze banda eta Eskerrik gero asko. asako igoten hasi zinen, Bai. eta hor bitxetan. Baina egia da prozesu bat izan zela. Ze gero hirugarren bideoa ez un funciona, olagarrena ez da. Bosgarrena, bueno, zeigarrena eta hola, osea, montaña rusa bezala. Azkenen importantea da konstantea izatea baita Bai. da. Ze askotan igual, bideo batek funtzionatzen da urrengoak ez, baino... Osea, jarraitu Amore ez barra ematea, daukazu, hori osea, da. segitzea aurrea, eta azkenen poliki-poliki ikustezu jendea suskribitzen dala, Hori eta da. azkenen igual zoaz urte bat bi urte, eta esatezu, ala, bazema jendek segitze egiten. Joder. Akordetana, hasieran zuek bideuk eitxezen duezela, inglesez eitxezen Bai, intro bat, ez? Twin Melody, vale. Ah, bai? Bai, akordetana ahora. Ostras, ez Zuen, nekien. hasierako helburu, izezan, ja Euskal Herri txikanpo biralak eitxi. Mundu osora. international. Bai, azkenen guk adin horretan ere asko ikusten genituen inglesezko bideo asko, jende asko estatu batutako coverrak iten tabla, eta guk azkenen iten genituen coverrak baita ziren inglesezko abestik. Orduan, genekigun seguraski abestia bilatzen zon jendek inglesa hitzeiten zola. Claro. Orduan esan genuen, venga, inglesez presentatu bargea, eta... Mundu guztik ulertzeko, azkenen. Hori da. Eta hori genuen. Bai. Vale. Baina ingelesez ondo zenekiten, eta dakizue. Bueno, Bai, saiatzen bai. ginen. Bai, bueno. Bai. Bueno. Bai. Osea, diot, Orain nik hobeto, orain ez hobeto. dakidala, ez nuke sekula egingo. Osea, Jaia itzi berrezateko beste bakizukari. jaia itzi Ja. berre. Baina nik uste daukezunen amets bat, saiatzen zehala aldezun gehien egiten lortzeko. Eta guk, inglesa ikasi behar baldin bada, inglesa ikasten genuen. Vale. Zakitzeit, piano ikasi. Osea, zan como helburu bat, venga, hau, eta hau. Vale. Azkenean, gustatzen bat zaizu, bukauko ez du ikasten, nik uste. Eta ze momentotan heldu zinen esata, bale, ostra, Euskal Herrixen koberturi daukau bai, baina hortik kanpo be bai. Bueno, no izan zen, a ver. Nik uste, YouTubeko bideotan, ja ikusten zan jendea Estados Unioseko... Zeba, agartzen zaizu pixkat... Estadistikak. Vale, Estadistikak. Mexiko, Argentina, Alemania, Eta Francia... esaten genuen, wow! Wow! Bideokare iristen dien, ze fuertea. Ja. Ez que fuertea da, De repente ikusten zenun, Sudafrika, Bai. 3 suskriptore, Nigeria, 2, eta go, ze ondo! Ja. Baina badazuen karreran inflexio punto bat esatu zuena, bale, más o menos amendik aurra ja, markau iban. TikTok. Harina eta gero, TikTok. Bai, nik uste Bai, TikTok, no? TikTok. TikTok ondoren. Bueno, eta Sonikin firma genuen. Bai. De hecho, Eta TikTokin guazen eta genuen- gero, eske Guazen eta gauza asko gero izan baita. di. Osea, Euskal Herrin guazen eta gero batez ere. Gero, musikalki, Sonikin firmatuta gero, eta ez dakit, telebistan, programa ezberdineten atera eta gero. Hori hola. da. Bai. Vale. Eta ordizin adibidez, porque ez da, bueno, Iruña batean, Bilbo batean ere, ezagunak izango zineten, claro. Baina ordizin, asko txikiagoa dela, nola bizi zenuten
ezagunak izatearen zera hori, porque, karo, betiko Aitana eta Paula de repente dira ezagunak mundu osoan. Osa, zuek Normal. berdinak zarete, baina... Bai, normal, azkenen, ezakit, igual kanpotik ikusten da, como, wow, ezaguna zea, baina nik nire etxen berdina naiz. Berdina, orduan. Ja. bai. Igual bai ez sentitzen dezula, ba, igual ume txikiak behiatzen giltzen dezkizula. Claro, eta, hori da. Ai, Twin Melody. ez dakit Hori zer. da. Baina, oi, bai. Vale. Ze behar da... Ze oian, ze falta da? Ah, bale, hau. Paloa, bai. Bai. Ze behar da adibidez, zuek hain biralak zaretela eta izan zaretela, eduki bat birala egiteko, edo bilakatzeko. Gure kasun esango genuen iluminazio hona aukitzea, arropa koloretsua eramatea. Ah, bai? Importantea da hori? Ezakit, Bai, bai. beltzaz juten bazea ez o... Bueno, ez da humorea da. Atza, beltzaz, baina beti Bai, beltzaz ez. Hoi da. Gero baita ere jendeak askotan segitze dizu, ba, ikuste dolako, ba, nahi dolako, eta zuzea, ba, zure esentzia, hau ezakit. hori da. Eta disfrutatzea egiten dizunekin. Hori da, Vale. notatzen dela disfrutatzen dezula. Bai. Vale, eta interesa duzula, eta Hori da, eta hori. hori da. Vale, viralidadea aipatu dut, barkatu malen, ze konturatu naiz, hasieran elkarrezetako lehenengo partean genuen, gero urrengo tartera bideratu genuen. Orduan, simaz, viralitateaz gero arituko gara, bale? Bai. Orduan, hemen daukagu... Ordizia itxetugu. Bai, ordizia aipatu dugu. Ordizia itxetugu eta atakogu ordiziko lehenako Aitana eta Paula, zelako zin, zuek txikitzen. Bueno. Ba, asko gustatzen zaiten eskulan egitea. Bai, ni ere pila Bai. margotzea, gauzakitea plastilinakin. Osa, Me mundu encanta. artistiko beti. Bai. Beti. Eta musika ere. Pianoa jotzen ikasten. Ni txistua jotzen nun, Ja. solfeo, inglés, francés, Kantu. ikasten genuen, bai. Bai, horrela. Eta izakera aldetik eta? Izakera aldetik, ba, ume normala, laia, extrovertida. Bai. Batera. Batera, beti. Ja. Normal. Bai, normal, nik ondo gogoratzen dutela infantzia. Bai. Adibidez, bikiak zarete, baina bakoitzak bere personalidadea du. Bai, Claro, uste dugu, pues, igualak zaretela, baino ez. Nola esango zenukete zaretela? Bea da pop eta ni rock. Vale. Esango nuke kontrakoa. Bai. Baina bakarrik kolorengatik. Esan duzue, ja. kolorena behitu ze importantea den, ze ikusi zaitut beltzez, zuri... Ni lasaiagoa, baina txurria, baina personalitatea igual hau aldebe esango neuke. deitzen. Bai, personalidadea. Osa, zu izango zinake pop eta zurrok? Bai. Ostra, baina upe igual aldebe esango neuke, ez dakit zera itxetu. Ondo ezagutzen nahi guztu Bai. gero. Hombre, ja, osea, esaten dugu Vale, aurre iritziekin, osea... Bai. Osa, adibidez adjetibo baten deskribatzeko, Jo, eske, hoi pop eta rock bestela ez dakit nola. Bea pixka. Osea, biak gea extrovertidas, baino gero karakterra, ba, ez dakit, ezberdina da. Bai, ni pixka gehiago. Karakter gehiago zu. Vale. Osa, zu geixak abreta zaitana. Pixkat, bai. Vale. Bai. O behintzat nik pentsatzen dut, gauza desan bar denen, nik esatet, eta, pues ya está. Eta igual ez lasai, zain bestako, eta ni bai. Hoi da. Vale. Vale. Nor da sensibleago? Ni, ere. Vale. Zu intensidade geixauku zaordon. Bai. Vale. Horoskoparen ze zeinu zarete? Eske ez etxinisten horretan ez Baina, Gemini Está vale. dute, baina, bueno. Vale. Ez que gero esate dute, Bipolarra zea ba ez. ba, ja, esate gute, en fin. Ni naiz. Geminisa ez da oso... Ez da oso ona. Berez geminisarie. Bueno, ez esate dakit, dute, baina baina. Vale. nik ez Vale, dut ni zuazen. Naiz, ekainak amar, Vale. edo jaio naizen neskat, eta ja. Hori da, klaro, zuek ez duzu sinesten. Vale. Niretzako importantea da, eta horregatik galetu dizu. A ber, gauza esango gu. Osa, horoskopo. Bueno, bakoitza azken. Tontakeria Horoskopo Bai. askotan hartzogu geupe. A ber, piztizen ezaugarrean anik ez daukaz, baina bueno. Gehienak bai. Gehienak bai. Broma da, osea, gonbidatu askori egiten diet galdera. Bai, eska hitz Baina inportia horoskopun. gero ez Bai. dit importa, osea. Ja. Ke Bai. guai, eta gaur egun adibidez, errixen eta zelan moldatzen ari, Oso osea, ondo. jentiaz eta... Oso ondo bai. Justo atzo ju nintzen mobila jasotzea zeba gauzak gaizki zijon, eta pila bat ume horretu bizitzen, ai, zure Ai. lenguaxoa ezautzen dugu, no sé Ja, ez que qué. gure lenguazu txiki die. Super monok. Bai, azkenen herrian normal, Osea, juten gara supermerkatua, Bai. karnizeria, eta kitzeta. Oso ondo. Bai, Eta bizizari ordizin, baina, klaro, sabize, ara eta ona. bai. Osea, kriston bizitza ajetra hau edaukezue. Baina gustatzen zaigu. Bai, gure amona beti da kezkatuta, ai, Ai. bihar beste bidaia bat. Ai, eske lan hoi, eta ni, bueno, lasai, guri gustatzen zaigu, eta Ja. azkenen, ba, eske egia da lan berri bat bezala dela, ezta? Hmm. Eta orduan igual, ba,
generazio, atzeko generazioak ez dute ulertzen. Baina, Ja. bueno, Txene, lleba daukezu. pentsatzen esan berzen una muki bat. Ez sustoa, ez dela kendu ja. Eta adibidez, momentu honetan, zeba zabiltzatea arata ona, zehar irazarete esan alba da, Bai. musika berria egiten, beste proiekturen bat. denetarik, orain dela egun batzuk grabatu genitun bideoklip batzuk, Oh, gero Bai. imitatu digute futbolen gauza batea, gero grabaketa batzuk, denetarik Hoi da. pixkat. Vale. Blog batzuk. Evento batzuk. Osea, hauta gero Vale. nola soiez, Barcelona bihar. Barcelona. Bai. Da gero, Mexikora. Ez, Bilbo. Ah, bale, Mexikotik etorri zari. Colombia. A Colombia. Kolombian egon zarete orain? Bai, Bai, orain orain dela hilabete hilabete bat. Ta, Bai. zen muz? Oso Oso ondo. ondo. Bai, musika promozionatzen. Eta Ah. egia esan, bai. Hori da, aste bat egon ginen, Sonikoken neska batekin, eta eramaten ziguten Irratita, telebisteta, Zego gero kolaboratu turismo genuen, bezala egon ginen. Kolombiako bikikine baita, horretik joan ginen hori. Ah, Hoi da. Bai, vale, osea, badaude Kolombian bi biki, hori da. Gurekin abesti bat egin dutela izena dola roto. Hori da. vale, kaleratuta dago ja, Bai, vale, bai. barkatu, lasai. Ari naiz egiten apur bat recap. Eta neska hauek ere TikToken ezagunak dira? Bai. Dos Influencerak rayos dira izena baita ere. dute. Nola? Dos rayos. Dos rayos, vale. Bai. Osea, Twin Melody eta Dos Eta beste Rayos biki da batzuk. como antitesia. Osea, Twin Melody da en plan de, ¡wow! Twin Melody eta Dos rayos. Bai, osea, apur bat arraro. Bai, bueno, Izenean, porque gero Ah, bereik vale. ere diegola bastante. Dos rayos. Bere Ja. flow asko dute. Bai. Vale. Ai, amakariz da beste Vale. gauza, beste tema bat, ez dugune hori pini, baina Benidorm Fest? Bai. Ah, Festen. Oso ondo egia zen. Baina, konta esperientzi xioz, ez lan de repente hor. Ba, gune genuen apuntatu, eta Bai. abesti bat diali genuen tartu ziguten. Gure ametsa izan da beti Eurovisionea jotea. Bai, bai. Orduan, segituko dugu saiatzen, Ah, bai, Bai, posible da. etorkizun batean. etorkizun batean, Ez Vale. dakigu noiz, baina etorkizun baina batean. seguro baietz. Eta nahi deu, Eurovisio junta apuntatu ginen, eta egon ginen ensaiatzen hilabeteak, eta azkenen antzestu genuen, abestu genuen, Hori da. eta... Antzestu eta Antzestu, bueno, esan da benzera. Eta intensoa izan zen, oso intensoa egia zen. Bai, baina oso Jungla da. esperientzia polita. Ke ba? Bueno, sí, de hecho ematen zuen udaleku bat. preparatuta egon Bai, baraukezu. Dantzari guztikin Bai. super rollo nazio, Hoi bai. eta zan como elkartzen zinen beraiekin jateko eta faltzeko. Ta. Bai. Baina, ai, parkatu, baina presio asko sortuko da bela imaginetana. Pixkat bai. Bueno, azkenen herrialdea errepresentatzeko konkurso bada, orduan jende askok ikusten du eta presioa sentitzen duzu, altura goteko, ez da? Osea, baina, Mhm. bueno, azkenen... Ondo ensaiatzen baizu. Ondo saiatzen baizu, eta... Bastezu ja aldetenengo eta jazta. Claro, Hori da. claro. Vale, igual, Benidorm Festa geroago aipatuko dugu, ze orain, urrengo tartera goaz, Hori da. Arrosaliren tartera. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Vale, buelta uga, eta Aitana eta Paula, oin daukeu guk, inteligentzia artifizialezko kolaboratzaile bat, robot bat. Ondo. Arrosali ditzen dana, eta etorriko da zuei, gai batzuk plazaratzera. Venga. Bai, ekartze ditu sare sozialetako Galderak. galderak, Ok, gaiak, venga. mobidak, eta hauxe da, utzi digun audioa, topatzen badut, Audio kite dituta dena. bai, bidaltzen digu audio bat, Benetan? atal bakoitzean, Oh, wow. eta, non dago, hemen. A ber. A ber. Kaixo tunisitas meloditas eta beste aizpatxoak. Zelaik zaze, bikitxoak uaiaiaia. Nio janeren tuina naiz ez da oian ebeli. Bueno, en fin, pozarren nago zuek hemen zaudetelako. Baina onartuko dizuet etorri aurretik zuen izena jarri dudala TikToken, eta sugerentzia ugari ikusi ditudala. Horiei buruz hitz egiteko momentua heldu dau, bisi txizlai. A ver. Vale, a ber, A ver. ordun. Zein da zuen TikTokeko bideo viralena? Ba, ez dakit. Ez dakit. Dakit, Ez que hori ez duke TikToka deskargaute. Osea, inbeste... Igo ditugu Igo gehiago, ja, ez ez dakit. Daukeuan klauta baten bat, ikusi dugula asko ituna, baina ez dakit hori da gaiena ituna. Ja, Uste dut Vale. ez. Zuek asko itxo zuez trantzesineekin eta ez? Bai, tutoriala. Bai, vale. Ez que hori oso... Sus, Maria. A ber, guazen sartzatu inmelodi. Vale, bai. Eta, guazen komenta. A ver, zagertzen. Twin Melody Benidorm Fest, igual hortik hasiko gara. Bai, Venga. hortik jarraitzuko. Venga. Twin Melody Benidorm Fest. Azteko, Benidorm Festeko esperientzixi, nun apunte da zazeitxo zuzlan. Kanti horrako izen duen espreski. Bai. Bai, egia esan, kontatu deuna lehen nahi genuen Eurovisioa jun, eta prestatu genuen abesti bat, pentsatzen lau idioma ukitzeko, euskera,
Bai. Frances hartu genuen azkenen. Bai. Frances. Bai, handetzkoa. Gaztelera eta zein falta? Euskera. Euskera, frances, ingles eta gaztelera. Eta Horixe erdera, da. hori da. Internazionala. Bai. Gure coverrak bezala, azkenen idioma askotan iten genitula. Ba, izan genuen lau hizkuntza hitz egiten baitugu, ba, lau hizkuntzatik zerbait sartuko deuta. Hori da. Vale. Ez da lan erreza. Osea, Bueno, da apur bat, Azkenen, bai, gustatu behar zaizu bestea, Hori arantzitzea. da, hori da. guztia. Eta apuntetaza epe bat emototzue kanti itxeko edo zelan doie? Bueno, epe bat ematen dute kanta entregatzeko. Hori da. Orduan, baino denei, orduan esate dute, ba, hau da epea, eta han, ba, uste 850 pertsonak bidali zutela. Ostras. Eta Es que 17 pertsona hartu ziren. Chanel ondoren mundu guztik nahi dugun. Wow. Ja, Wow. justo zen Chanel ondoren pues, urtea. Ja. Ez que txanelazo, Ja, Txanelazo, es que es una reina. Bai. Tesan barni zuen, eta aukeraketaren kriterioa norkera, osea, norkera Ez dakit, bakitzen du. Jurado Ez dakizue? batek, Jurado bat ez dau. dakit. Supongo la unoko Jurado batek. Juradok, bai. Vale. Benidorm Festen inguruan da? Bai. Vale, esan. Eta hor zau esela, osea, kriston jentetzi da, denpora zuei buruzko, bueno, kritikak iritzixek, osea, hori zelan bizizeto zue. Bueno, egia da, jende batzuk prejuizioak ukizituztela, ze igual ikuste izute TikTokerra eta esatu dute, TikTokerra bada ez doa beste, baina guk Hori daukagu, egia bai, da, apuntatua. guk betidanik abestu deula, osea, solfeo jungea. YouTubeen aldute bideok ikusi. Hoi da, Claro. pila bat cover ditugu YouTubeen, orduan gu ja, ni sentitzen dut guk abesten hasi ginela eta... Bueno, sentitzen dut ez, Osea, abesten sentitzen hasi dut ginen. abesten hasi ginen eta nik sentitzen nintzen preparatuta oiteko. Eta orduan, ba, azkenen, ba, egia da, aktuazioa inda gero, ba, jende esan zon, ui, si ondo abeste dute. Eta gu, Eskerrik asko. eskerrik asko. Ja. Bai, bai. Osea, hori izango zeunke, izen dela zuen prejuizio handi itxena Benidorm Festen. Jendik esate bala TikTokerra sariela. Bueno, izan daiteke, baino berdin zaito, ze ba, nahi ez dit lotxa ematen TikTokerra izatea, ze ba, Ke ba. oso Pila bat ate iriki gauza dizkigu. normala da, nezakit. Claro, eta azkenen, Bai. jendek esaten du, nahi ez deitu TikToker, deitu abeslari, nahi biak deitu. Osea, Ja. ni Biak zara, Ja. osea, Bai, bai. biak naiz, eta Bai, baita bai. ere naiz, aizpa, baita ere naiz, Ja. dena, osea, Osea, zuek ez dut irakasle, uko itxen titulo hori. Ke ba. Ke ba. Mhm. Osea, Gustatzen zait. Realitate bat da, Claro. Osea, TikTokerra, Bai. TikToken bideoak egiten ditzuelako, Hori da. eta abeslaria... Abestik ditugulako. Claro, eta, Hori da. de hecho, ondo kantatzen Eta duzuelako. aktorea, eskerrik ba, asko. batzutan aktuatzen durako, eta Hori da. Claro, lanet, esan. Claro. Egia da, eta hemen gidoian apuntatuta daukagu, bai, izan zela polemiketako bat, Benidorm Festen, TikToker batzuk kantatzen egotea. Osea, baina, karo, jende askok ezekien behar bada abeslariak zaretela, hauts polita daukazuela, ez? Eta Bueno, jende askori igual... Eta bestela pum, ere, de ez da repente ezer un poco- gertatzen TikToker bat aldin bada nahi dola saiatu. Mhm. Inoiz ez baita ere. dola, ba, abestu baino, ondo abesten bada eta nahi bado saiatu. Claro, azkenen da, ba, prejuizio bat, supongo, ez da? Ba, baina ez da ezer gertatzen. Baina Osea, azkenen ez. konturatzen zea, jasotzen deun, ba, apoio askoz gehiago dala. Claro, Así que, eta zure ametsak saiatzen zanen lortzen, beti egon ba, bara jendea... kritikak beti egon behar die. kritikatzen Eta dala, batez así ere, que- ba, jende askok ikusten baizu, ba, Ja, ja. imposible da mundu guzti ondo Erortzea. erortzea. Bai. Así que, bueno. Imaginetan ahalan dabe, punto horta heltzeko, egondala zuen ibilbide profesionalin belanketa bat, ze nire hainbeste jentetzan aurrin esponiduko banitz, ostra, bai eukiko neuke hori bilurre, o jentiz izango da, o slanku datuko nik hau, edo... Bueno, hasieran 15 urtekin igual gehiago afektatzen zuen justo hasi ginenen YouTube. Ja, eske oso gaztik Ze igual zinen. norbaitek komentatzen duen shit. Eta Ja. zualo, bueno. shit komenta hori, bai, hasieran ematen du ez dut, baina Pero- shit komenta hori, baina guain Bai. dalo. Bueno, Ya ves, ya. y me lo dice un estadounidense, o sea, en plan... Ja, Bueno, ez. hemengo jende asko ere igual, baino azkenen, bueno, gestionatzen ikasten da. Eta gero, Bai. denbora pasatzen da eta konturatzen zea, noa jundi komentariek. Ja, Eta ni segitzen dut, ba, nire Gustatzen zaizuna bizitzakin egiten. gustatzen zaiten egiten, ez diot inorei mina Mina egiten. egiten, así que, Eta ez da, inbesteako igual momentu iruditzen zaizu hau, baina... hori da. Komentario Ke eta guai. zari garela eta TikTokeko sugerentziz orain jarraituko Mhm. dugula. Hmm. Zuek begiratzen duzue Twitterren eta zuen izena bilatzailean eta olakoak, porque nik egin izan dut benetan zabizekin. Lehen Orain dela urte batzuk, baina ja, berdin zait. Bai. Ba, igual Benidorm Festeko epokan batzutan behatzen nuta ez duen behatu beharko, porque Vale. azkenen esto, baina, bueno, oain ez da behatzen. Mhm. Ja, ni Benidorm Festen proposatu nintzen ez behatzea eta Ja. zen bai da. Oso ondo, Osea, Baina a ber, gaina- ez dago gaizki begiratzea, baina nik uste prest egon marzarela gerrarako. Osea, porque ez dakizu berez, osea, pertsonai hain ezaguna izan da, eske Mm. edo zer esan aldizute. Txarra, ona, ez dakiz Ja. zer,
Azkaren ikusten importantea dela zure mentea enfokauta mantentzea imarrako ez duna, eta aztematzea irakurtzen denetarik, azkenen hori da konsumitzen dezuna eta pentsatzen duzu mundu guztik pentsatzen dela, eta total, pertsona bat, tal, laukatu ezagite, eta gero mundu guztik esate dizu, ze ondo tal, eta ez da fijau behar. Bi pertsona dagoela amargauta bere bizitzakin, aber zer esate duten, aber zer zuten esaten. Total, ezin dezu mundu guzti ondo hori, así que brentzat. Claro. Hori da. Osa, kurioso bintxantzate, olako egoera baten aurren, gometatuko zeunkie ez behitzi? Norberai buruzko? Nik uste, depende, bakoitzai nola afektatzen dira. Ja, Claro. vale. Depende. Baina, bueno, en principio, ez daukezu beharra ez abiatzeko total, si ez bat zaude inorren Osea, kritika konstruktibok baldimadie basetezu, bale? Baina baldimadie tipo, ez. Ja, baina ez dakizu zer topatu behar duzun. Geixa, nion gonitzakela tipo, ai, behitxukot, ai. Ez que, Bueno, azkenen oizen zea, eta esatezu, bueno... Esatezu lol. Ja. Lol. Ba, oso ondo lol esatea. Bai. Porque nik igual zango esatezu, hain importantea naiz zure hone naula. Pues vale. Ja. Pues itzein eretaz. Esan ez dut zer txarrain. Ez daukete zer... Ja, ez que berez kantau izue bakarrik. Ez? Osa, dino da. Jo, baina, eske jende askok jartzeitu gauza batzuk, azkenean irakurtzen duzu zure inguruko kritika bat, ez? Eta oso ondo dago autokritika egitea. Baina badaude iritzi batzuk, ez dugula zertan autokritika egin behar. Osea, ez dakit ulertzen den. Osea, kritikak ondo datoz, konstruktiboak badira, zuk autokritika egin ditzazu, baina batzuetan planteatu behar izaten dituzu gauza batzuk, que igual no me tengo que plantear, jo? Osea, esan nahi dut, ez dizut iritzia eskatu. Zeba sartzen zara bizitza hontan, eta ez dakit, osea, eta arazo bat baduzu idatzi niri, ez? Osea... Bueno, ez idatzi directamente. Edo ez idatzi, claro. Total. Ez bai zut ezagutzen, ez izut nahi ezagutu, hau. Agur! Claro, porque gero gaudegu, en plan... Ez dugu ezer idazten, ez dugu Twitterren adibidez, digo, eske, ez dit inor galdetu, zeba nori interesatzen zaion, nire iritzia. Baina uste eta jendeak birala nahi dolain komentario txar bat jartzen. Baina gehienetan ez. Irizten puntu batea ja beren zaizula. Izeleike protagonismo gaitxik, izeleike mineitxa, izeleike bidixatik, baina ez da ukitzen... Mix bat. Bai, ez da ukitzen helburu honik. Nik ez dauket denbora egiteko, así que pentsatzen dut norbaitek denbora gauke egiteko, ez da oso pozik egon behar bere burukin. Ella esan. Vale, ondo itxos hori jarreri ukitzen. Irakurriko ditut sugerentzietan agertzen diren zerak. Eta gero arrosalia eta, galetu nahi dizuen, hoietako bat, porque eske izan zen brutala. Tuin melodi euskera, tuin melodi la resistencia. Euskera entratzea. Bai, a ver, klikatuta. Melodi euskera. Igual Iban baite biutin agertu zitetelako. Bai. Porque deia egin genion Iban Garziarekin. Egin genien, bai. Eta saionaran zati bat abestu zen duen gure podcastin Ibanen telefonun. Bai. Dutxan zeundetela, edo. Paula dutxan, Aitana dutxan. Nik hartu nun telefonoa. Vale, tuin melodi euskera, tuin melodi la resistencia, tuin melodi guazen, tuin melodi Aitana. Eta Paula ez? Bueno. Tuin melodi descuido. Bai, jende guzti jartzen du beti deskuido. Aitana kantante besti. Segura eski, igual. Eta hau da nik galetu nahi dizuena, Twin Melody embarazo, porque izan zen supervirala. Proiektu barixas embarazatu gozinienin. Bai, izan representatzeko egon gara hilabetek dokumentala preparatzen, eta bueno, zan pizka como metafora, no? Ez que, da hori... Da divertigarria. Da hori, de repente virala izan, ez? Claro, imaginatu, azkenen. De repente ni neon bakarrik, gero Paulak, gero biak, gero... Wait, que paren las rotativas. Eta gentipilloan, baina, gentipilloan metafori. Bueno, guk idatzi genuen letra txikitan. Gero kaletik goaz, eta de repente emakume batek esate digu, una de vosotras fue madre, ¿no? ¡Ay, broma! ¿Qué va? Si eso fue, pues eso, que estábamos representando un documental. Es que yo no leo las letras pequeñas. Pues claro. Es que nik pentsetot, beintxantzeate hor, garaixen, txartu lertu bat egozala, o jentia zela pentsan embarazadas, no sé qué, da gero, esabela es de un nuevo proyecto. Baina kortana, sos egozala hor, ez? Que bueno, gaizki ulertu zuten, zeba, ikuste duzu barriga bat, eta esaten duzu, bueno. Gero baita esan genuen, mañana decimos lo que es en el vídeo YouTube. Vale. Ahora nigo genuen YouTubeko vídeo bat 24 horas embarazada.
Orduan juten gira eta lehenengo estenan esaten genuen, faltsua da. Bira, Amazonetak erosi. Vale. A ver, baina eske egia da, ez diot gaizki dagoenik, egin duzuen hori, porque super divertigarria da. Baina eske jendeak bakarrik ikuste ditu lehenengo 3 segunduak. Bai. Claro. Bideoetan, bueno, lehenengo 3 esan ditut, baina... Edo lehenengo 5, baina ja. Eta ikusten duenarekin geratzen da, eta listo. Tu Bueno, bueno, embarazadas. Ya está, ya está. Han sido madres, Pues listo. embarazadas. Algún día. Así me quedo. Vale. Ez da ezer txarra, así que bueno. Hori da, sí, bai. Tarte txiko Bai. gukari. Listo, arrozaliren tartea itxiko Amaitxu. dugu. Eta bueltan gatoz. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, bueltan gaude, entrevistaren bigarren zatiarekin, eta kasu hontan Esto neskak... esan? Zer diozu? Egiten dugola, porque esaten dugu... Kalzahora sartute guela. Bai, izena, tartearen izena. Sin más. Vale. Eta tarte honetan hitz egiten dugu gai konkretuago baten inguruan. Eta nola beti esan dugun gu AliExpresseko Twin Melody, Eta zuek Twin Melody, The Real Ones. Twin Melody. The real. Eta gu ere bai bi neska gara, rubiak, proiektu berean, bakoitzak kazetari bere bidetik ere bai, igual egon daitekeela arazo bat biak zaku berdinean sartzekoa, en plan de, pues txikita hauek egiten dutela podcast bat, biak dira hau, eta ezin dute gehiago egin, eta Edo incluso konparetako. gure artean konparatzekoa. Hori da. Ez ba, malen gehiago gustatzen zait, edo aitziber gutxiago gustatzen zait, porque esan barko baliz bezala, zein den hobea edo zein den okerra edo. Egia da, ez zaigula feedback hori heldu, Baina egizea normalin jentik bai badaukela tendentzia, bat ez ben ikustot nesketan areagotu itxen dela tendentzia hori, ikusten dinin neskabi, igual bardine bestabela itxen, baina bueno, bi neska kantante, eta bixe badi rubixako, bixe kantzerako ibilbide badauke, ja, bale, nor da hobi, hau ez dakit zer, hau badakit zer. Ai, pues estás más guapa, ai, pues no, pues no sé qué. Orduan, suposatot zue paistak izen da, eukizu ez la olako konparazioiko zuen arte. Egia esan gure artean ez da... Ez dagoen beste, Igual antzeko gelako. Igual baldin badie bi neska eta desberdintasun gehiago dituztela igual desberdina baino, gu nahiko berdina gea. Bai, eta ez dakit. Eukide noiz bait komentario bat, o bi baino, vamos, normalmente fanadana batena bestena ere. Bai, suerte eukideu. Eta zuen artin lehiakortasune bultzatu izen dela sentidu izen zuen onoz? Nola lehiakortasuna bultzatu? Gure artean justo kontrakoa. Gure artean guk saiatzen gana beti da batea. Egoten, no? Azkenen, egia da, talde baten baldin bazeate lagunekin taola, askotan ikusten da, como separa hoite diela, no? Nik uste... Aizpa baldin bazea ezberdina da. Nik uste... Ez dakit, gauzak te los tomas de otra manera, ez dakit. Bai, eta beti saiatzen gara bata bestei... Oberena. Oida, apoiatzen, oberena ateratzen, así que... Bai, horrela. Hombre, gure bai, ez gara izpak, baina egia da, gogoratzen dut, ez dut esango nork, eta ez dago arazorik aldera hau egiteko, baina hasi ginenean, berdin, biak rubiak, bekadunak ezakizer, hortik kantuan, salserak ezakizer, eta lankide batek galdetu zigun, galdetu zidan niri. Aizu, eta itziber, ez zaitu arduratzen edo, ez dizu arduratzen, bi neska izatea postu berdinagatik borrokan edo, porque claro, uda helduko da eta postu honetan zuetako bat geldituko da. Eta horrek ez zaitu arduratzen, zebiak zareten neska, kantzekoak, tal, eta ez, osea, de hecho, ez dut pentsatu nire lankidea denik, ez dakit nola esan, kompetentzia, hori da, eske para nada. Eta momentu hontan ere, eta de hecho gaude momentu batean, nun ari gaituzten deitzen, ari diguten deitzen, hainbat lanetarako, eta bar, eta horrek ere sortu dezak igual, inseguridade bat, ze malen gehiago ditzen dute, ni ez hainbeste, malen deitzen dute. Baina ikusten da baita ere bakoitzaren norabidea, eta zentzuzkoa, Osea, gauza diferentik. Batekin deulan, bia idetze dut. Eta bai biz marka bat esateola, batekin makarrik nahi dut. Hori galdetu nahi nizue. Inoiz ez da pasatu. Gu azkenen gure proiektua batea da. Gu guaz enpak. Enpak, literal. Orduan, beti esate dute batea. Horrek nik ustot, zentzu hortan, emototzuela igual zuen alde, eitzen da bela, enpak jute horrek. Osea, literalki enpak. Ze gure kasuna adibidez, goi ez enpak, gauza askotan,
benetan Baina beste zabizek batzutan ez. inguratzen duen hortan. Claro. Benetan zabizek inguratzen daben hortan, da hortik urtendako gauzanetan, enpak goiez, eta Bai. gero beste gauza askotan be, enpak hartze gaitxue. Bai. Baina beste gauza batzutan, ba ez. Orduan, claro, orduan zuen Claro. kasun igual hori... Claro. Alan dabe, bai pentsetot, askotan olako jarrerak eta olako tendentziak eta norbera gandik baino, mundillo hontan, edo ba, imaginetan kantantien mundun eta bai, geixa bultzatzen dela kanpotik. Igual, Nola ez dut ulertu. norberan artin, imagineu, gure artin sortu biharrin, igual hori kompetibidadi, geixa sortzen dela kanpotik. Adibidez, lehenengo galderatik hasian, claro. ez? Ba, ez dakiz zer, ba, igual, ez dukezu bilurre beste horrek puestu kentzeko. Nik pertsona honek esan zidan arte ez nuen planteatu, siquiera. Hortik aurrera dije, no, ez, porque ez emozio, Ni azkenen lehiakortasun emozio pentsatzen hori dut sentitzen. zuretzako dana zuretzako izango dela. Claro. Orduan, Bakoitzak bere bidea bakoitzak dauke. bere bidea dauke, zuk nik ez dut pentsatzen nahi, pertsona batek endu behar dit lana. Pentsatzen dut, niretzako da, eta lasai Hori da. bizi nahi zola. Ta ni saiatuko nahi. Eta ez bada niretzako, hoben ba ez egiten. da niretzako, eta beste bide bat eukikoet, eta Hori niretzako da. izango da. Eta igual nahi dut hau, baino tokau zait hau, baino eski hau baldin maneuken nintzen izango hain feliz. No? Igual nik Zoriontsu. espero dut gauza, Zoriontsu, nire bai. bizitza modu bat izatea, eta gero beste batea da, eta hobeto da niretzako. Claro, azkenen konparazio txarrak die. Así que... Bai, egia da. Eta, bueno, beintza baldin badukezu, osasuna, familia bat, eta lagunak, bueno, mira, pues, eta lana, pues, aurrea. Lana gustokoa ere izatea Hori da. importantea. Bueno, lagunak ere bai, familia ere bai, gustoko Claro. lagunak eta familia izatea ere importantea da. Ja. Eta gero, Vale. arrakastan bidin be, claro, nik momentu hontan irudikatzot, bale, zuek bi pertsona sari gusto antzerako dukezuz, baina batzutan diferentik. Bai. Neiz ezkitan zaituna gustatzen eta zuri bai. Vale, Nikolako jarrekin nahi dutut ere Itxain, bai, arrakasti galdetu. topetako bide hortan, sekulo ez duzu pentsau minimamente bakotxak beran proiektu Ez, aparte sortzio, ez? De hecho, niretzako da como Bakoitzak pesadilla. bere proiektu imar bado, Socorro. Socorro. Ez nun disfrutatuko. Ja. Zeinekin konpartitu haritut nire Momentu onak, zorionak eta bidaiak. momentu onak. Paretakin? Ja. Aburrimentua. Ai, ama, itzen. Azkenen dena ite zuzuk eta gero juten Sí. zea hotela eta ze bakarrik zaude. Ja, askotan konpartitzea da politxe. Ja. Norbaitekin dakizuna, zure... Zuretzako beto nahi, osea, obrena nahi doa. Hoi da. Mhm. Que bakarrik egoteko, vale, pues fama, no sé qué, pues horrek ez dizu barutik. Betetzen. Hombre, betetzen. batzutan hotelera heldu ez, porque hotelera ez gaituzte gonbidatzen, baina etxera heldu eta bakarrik egotea niretzako sakratua da, Osea, neskak ez Bai. dakit nola ikusten duzuen zuek. Bakarrik, nik bakarrik Ni etxe bixok baten elkarrez ez. bizitzen. Nire ustez, Buah. bakarrik egotea, osea, Aspertu ingo nintzen. aspergarria, gainea... Me vuelvo loca. Baina, Bai, bitxu bakarrik bizi izarie. Bai, gurasokin. bidaiatzen duenean bai dago Bai. bakarriku. Bai. Baina gurasokin biziga. Eta nire ustez, Asko aspertuko behintzat, nintzen. igual, ondora maten bazea zure familiakin o zure izpakin, konpainian egotea ez da txarra. Osea, igual, ulertu dezaket, ez daukezu, igual, konexioi norbaitekin eta nahizu zure bola egon, baina zure logela maldin bazaude bakarrik, ni sentitzen dut nire momentua dala, eta jazta. Hori da. Ez eduki behar, ni bakarrik, mentia Baina- juteko, Paulakin, Paula. Ni nahi baldin badet gauza bat bakarrikin, jute nahi momentu bat, jo que se, eroskia, lo que sea. Baina, Wow, eroski, pentsatzeko lekua proposena. erosteko, zerbait jateko, Bai. la goxoa, Bai. gero Aitana. bota casa. Ontxe konexine izazule, eske hau beti zaten da, bikixen hartin da, egixea zuek, hainbeste denpora alkarraz pasaute, eta bikixek izen da, hori dukezuela. Nik mina Telepatia. Telepatixo dukezuela. Ez. Bakarrik, hainbeste Gustatuko denbora zitzaiten. batea gaude, orduan frase bereinak esate ditugu, edo... Eske hori Ja. gaur adibidez, zenbat esaldi izazu esan bat. Bai, enez konturatu. egia esan. Bai, Benetan. digoen en plan, Guri ere "Ke guai, pasatzen ke guai", zaigu. bai, guri pasatzen. Eta ez gara izpak. Guri Ba, pasatzen. imagina, 24 ordu norbaitekin. Eta bizitza oso, hogeita Ja, zazpi urte bizitza dauzkazue, oso. hogeita Bai, zazpi urte. Hogeita zazpi urte, hogeita lau ordu. Ez que, txikas, osea, wow. Galetu nahi nizuen ere bai, bueno, ez Bueno, baina dakit... zortzi ordu lo egiten, ez da enteratzen. Ah, Bueno, zortzi o behatzi. claro, vale. Sekula batera egiten duzuelo? Edo ya por ahí no pasamos. Hoteletan, si nos ponen Bai, cama vale. matrimonio. Pues ya está, baino... Baino, ez. Vale. Osea, ez naiz kejatzen. Vale. Ez. Nik galetu nahi nizuen, eta ez dakit esan nahi duzuen, edo ezer, baina Hmm. pareja daukazue, edo... Soltera gaude. Vale, solterak zaudete, ba, ez da en plan de anuntzio bat, en plan de solterak daude, osea, ez da helburua. Esan nahi nizuen, Bai. karo, egongo da momentu bat, zesan nahi duzue, pues, familia bat... Bizi lagunak izango ge. Karo, ez que ez dakit nuen Hore gauzo pentsau iniz ez?
Bueno, gustatuko litzeguke bizilagunak izatea egia. Claro. Entzun nuen ezakize podcastetan edo, irratsaioan edo, esaten zen utela, behin familia osatuta, gustatuko litzaizukeltela, Bizilaguna izatea. bizilagunak Osa, zuek izatea. irudikatu izazuen mitiku izaten dana, bale, eukiko gu pareja bat, imagino beste bibiki azeskondukoa, Ez da beharrezkoa, ez da beharrezkoa. Baina alboko Oso zaila da aurkitzea beste bibiki baino. Posible bada, bai. Nola salegin duzarie? Nola? Beste bibiki topetan. Nola? Noiz baita be... Bai. Ah, ez. Ah, bale, bale. Komikoa izango litzateke. Ja, neskak. izango litzake. Komikoa bai, Ez baina dauden da beste pasa. biki, Ez. Ez. Jode, Ez dauden oso beste. gitxi Eta justo, beste eta ezagutzen mezu, gustatzea zaila da. Ja, claro. Ez biki izatea ati bakarri gustatzen. Gainera gusto desbreinak ditugu, orduan. Ja. Bai, gusto diferente duk, Bai, orduan bai gustatzen zaitenen ni normalmente ze gustatzen. A ber, jakin daiteke ze gustatzen zaizu. Es que gero ez De dauko como, repente- ez dauko como definido esta. Claro, Vale. de repente nik ikuste eta esaten dut, eta por esate dit. Ez, Hau ez. Tanik esate jo, eta bea. Ah, ez. Ja. Zidas, Zekulo bardine bai? O ez? Ze, zela? Ah, bale, gusto diferente duk, eso es, bale, orduan. Bai, hori da. hombre, momenturen batean egongo da biei gustatzen zaien baten bat. Osea, Oso gutxitan, Inoiz. Entzezuketan ikusto bardine dukos? ez. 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 Oain dela 11 urte zaigula bi pasa. 11 ez, 12. 15 urtekin bat mutil berdina iruditzen zegoen guapoa, baina Bakarrik bakarrik guapoa. Ah, vale. baina vale, bakarrik eta vale. jazta. Eta esan ez paso, así que. Eta gori jartzen ditzen, gobertzen. Ai. Pasatzen zaren ondotik, tomate. Zein lotxa, ez que lehen, gaina, makillaje gabe segitu notatzen da gori jartzen Bai, zenean, bai. Eta ni gogoratzen dut, baina mira, tomate bat ematen un. Zein Ai, lotxa. ama. Neuken arazo bat, beti jartzen nintzen gorri, osea. Ja. Jode, ba, oin lotzi. Granate. Osea, Oin lotzi superondo ara izu, Bai. Osea, sako gauza itxo zuez. Azkenen urtekin eta gero baita guazenekin antzerkikin genitu, eta horrek Konfiantza baita hartzen laguntzen zure. dizu lotxa galtzen. bai, antzerkikiteanei pila lagundu ziten lotxa galtzen. Mhm. Osea, ni lotxatien nintzen, hola, batzutan, bai, Bastante. bai. Nik galetu nahi nizuen, eta konparazioetaz eta hasi garela, nola uste duzue ikusten zaizuela kanpotik? Edo zein uste duzue dela, ja, ez Segun duzue pertsona. zertan Nik uste jakin, ikusten baina zegula biki... Divertigarriak. divertigarriak Abeste ziren. utela, TikTokak egiten dituztela, dantzatzea Guazenen atera ziela. Hoi da, eta bueno, pues, horrelaxe. Simpatikak. Zer Bai, itxentzat, espero. Hombre, TikTok bat itxen bogu. ez arete oso dark. Nahi Osea, zutena, ja, ez. zuen dark ez. barkatu, Emo. zuen Koloretsuak. libra ez da dark, ez da Ez. Ja, tipo emo, Gotika. claro. Zuen bibri geisha da pop, esasun helen pop da rock. Bai. Pop. Bai. Pop. Vale. Hori, pop da rock. Zein da zuen artista, barkatu, Bai. artista favorito bat daukazue? Ez dauket orain. Osea, ez que galdera entzuten ona. ditut gehiago abesti sueltok. Bai, ni ere. Ez naiz fijatzen abeslari konkretu De bat. Vale. repente YouTube recomendado, Eta de repente gustatzen Vale. zait abesti bat pop, como, yo country, que sé, como African beat. clásica music. Baina Vale. Música clásica. antzerako entzuto zue, edo? Bai, Antzerako musika bai, entzuten bai, bai, zuen. bai. Hoi konpartitzen dugu. Adibidez Urbanoa? euskal talde? Urbanoa, baita. es que Euskal gehiago tal- inglesez entzuten dut. Bai, ez que Vale. inglesez entzuten dut dena. Euskal talde ikusteatzua. Ilargia, lautillatu. Hoi da, bai. Joder, tio, Klasiko, klasikoenak, klasikoenak, Lehengo gunen egon nintzen, eta Ez que Ilargia- betizu txikitan entzuten nitunak, lehengo gunen egon nintzen. Lokaliko Vale, vale. Edo, nola zan ez dira, ez? Ez que lehengo gunen YouTubeen jarri nuen zedea betizuko habla, umen nintzen entzuten nituna besti. Egin kantukoak, eta igual. Bai, Mitiko okerdan ere alias. Bai, Bai, Esaidazu nolako bazaren, esaidazu ze musika duzun, entzuten jatea dezagun. Nahi dezagun. Vale, esata junain, Bai. nahi nozuela. Bai. A ber, atala maitxu da gero, ze trend engeinken laurok adibidez. Tren, niri ez jarri Edo tik dantzatzen. bai aitzenen bida, hau bierra da. Nahi Guk dezuna, proposatu guk abesti zuen. bat. Guk abesti bat, bai, Vale, roto, hasi oso ginen erresa entzuten. da. Vale, Vale. Baby, estás mejor soltero. O sea, A ver, itxain, repasamen gau. Baby, estás mejor soltero. Vale, Bai, vale, Erresa da, bai, no? vale. Baina, benetan, nik ez dut antzatu nahi. Aitzi hau. eskuak mugitu. Lan bai, da. eskuak. Baby, estás mejor soltero. Ai, Dios mío, Vale, chicos. perfecto, baina ingeu. Niri honek ematen dit Oia. lotxa bat.
denpori eukeu itxeko, hogen ingu. Minutu bat Vale, gatzako, minutu bat falta perfecto. zaigu. Ba, orduan, entzularen galdera. Itxon, entzule, gazte irratea entzuten ari diren entzulei ez dutela ikusten, eta Spotifykoei eta esango diegu, eta ITV podcasteko esango diegu, egin dugula, hola, haien kantaren gestualizazio, bale, gero... TikTokeko dantzatxu bat igule, Bai. eta ontxe Hori. grabauko gule zuek gure sare sozialetan kamerakin? ikusteko. Bueno, itxain lehenko amaitxu ingo igual. Bai. Vale. Bai. Zarretuko gu zer diozu tartea, eta bagadoz bueltan. Entzulearen galdera. Vale, bueno, bueltauga eta oin Aitana eta Paula daukeu entzularen galdera galdetu dabela Liernes zinkunek Liernes. uniko lagunak. Bai. Hau paneskak, hementxe asti horregatik entzuleantzako galdera. Noizbait pasa zaizu kuskuxan aitu eta espero, batez ere, desira etzenun zeozerrekin topoitea? Atenta hongo naiz, abertze erantzuten hon zuen gonbidatuak. Hau benetan zabiz, estorik asko kilometro kamenizatzeatik. Makinas honenak zeate. Hombre, askotan. Bai. Nik uste pertsona guzti... Gu FBI-a, Hombre. Bai. Bai, A ber, nik uste neska guzti gehala, Vale. osea. Bai. Bakarrik batzuk esatu dutela eta ez datzuk ez. Nik ez diot sekula nire Vale. parejari kotilleatu ezer, ez? Ez baino, vale. kotillatu... Mobila ez. vale. Baino, pareja Vale. tonto egiten. Ez que bala ulertu dute, igual ezen duten hori esan nahi. Instagrameko perfilek eta holan. Bai, hori da. Vale. Vale, ez que galderin eupen bestera bat ulertu dut. Igual bat Vale. mate mobi hartza jun eta nahi barik topeti, zozer, Ez, hori bekatu ez. mate do. Ez, mobil bat... Vale. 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 Oye, Saberea vale. bai batzuta. Gaina ilegala da, no? Eta? Bueno. Sin más, si es que... Si, aurpegia irikitzen Claro, ni aurpegikin. Claro, Baina ez dugu ezer eskutatzen, orduan Claro, berdin zaigu. orduan berdin zait. Osea, A ber, itxain, Posible da desblokeatzea. Eta Bai, bestian claro. arpeixas desblokeati. Ai, ama, fantasixi. Lehenengo, avion kendu, igual... wow, karo, ondan ez du sekula pentsatu. Claro. Ya está. Baina ez zarete Ya, berriro. igualak. Bueno, baina itxurazko. Rasgo, ya baiten en movida. Ez que Sí, no hay Bai, ez rascatze. dizute. Oai, Ah, ya ya está. está. Ostras. A ber, zesan nahi dut, nik diferentzia da Ja. zaitxuet. Bai. Diferentik sarie, baina, a ber, fijau eskero jente askok igual, ez? Ez? Ja, ez dakit, depende pertsona. Azkenen depende zenba denbora egon zen gurekin. Ja. Ez dakit. Baina bai, ez eskutatzen, así que ya berdin Nik zait. ez da, ja. Qué gracia, vale, es que Vale. igual tipikoa da txikitan, gurasoen logelara joan, eta desira zeruen zerbait topatzea, ez diot niri pasa zaidanik ama, vale? vale. Baina, Konfesatu! baina, adibidez, Liernik, osea, galdera egin digunak, kontatu zidan, bera behin heldu zela etxera pakete bat, Bai. bere aizparentzako zena, ireki zuela, eta de repente, pues hor, kondoiak, eta Ostras. eta bera oso txikia zen, bueno, oso txikia, Ja. eta geratu zen un poco, igual, kuriosidadea ez nuke izan beharko. Aitzita, zuri sekulo pasa batzu? Ke bat, iaz, ez, bueno. Ze... Orain Instagrama esan duzuela, porque nik hori ez dut pentsatu, baina behin liatu nintzen mutil batekin, Bai. Eta gero novia zauken. Baina hori, ez hori mitik izigura. Sekulo etxatzue pasau. sartu, Ez zait pasau, ja. sartu nik hori. nintzen Instagramean, eta zeuzkan Zuri bai? argazkiak Bai. neska batekin. Jode. Eta argazkiak ziren, Bueno, nahi aktualak. gertatzen zait, askotan hitz egiten digutela, bat Mutilek eta... nobiakin Oi, argazkia Eta esate, Bai. baino, a ber, Ez eta erantzuten, ze nik pereza. ez da, osea, ezea leala zure nobiai pentsatzen zuen oportunitate bat eman berri zutela, osea, Ja, pentsau hori pizka. fuera da, Osea, horas historiales nora soiez. Osea, niri igual ingoztezu, politxoi. Baina, bueno. Total. Baina, Hori bueno, bada oso gente fuertea da. Edo horretik. egun guztia, Arortatik storytelaik pasana. ematen eta gero novia auke. Bai. Ja, hori Baina ez que fuertea hori da. tipik Claro, nola izigula. laika ez da ikusten, Ja. baina hori errespetu falta bada. nik Kriste. uste. Ja. Baina Bai. nik diot, osea, nor sentitzen zara, porque benetan konfiantzat ematen dizu, porque esan nahi dut. Ja. Ni ez naiz, bueno, ez dut sekula egingo, baina, eta ez dut egiten, baina, Claro. gero pertsona horrek esan diezaioke, osea, ez? Eta pantailazuk da, esan nahi dut. Ja. Bato Claro. batek idazten bosten niri, nik kaptura daukaz. Eta Claro. proba daukaz. Zelan alda fixa hori pertsoni nik ez dutela ezer esango. Arriesgatu egiten diezakit. Eske, baina inbeste, merece la pena, Bai, osea... No, baina nik uste batzutan ja... Pues totzea Osea, dute. beraien pertsonalitatea da, eta... Nik uste eta askotan indutela eta askotan Bai. ez dietela pila. Ordu Hori da. esate dute, Izan no daiteke. creo que diga, no? Eta aparte, Izan daiteke. ez dotzela inbeste ardure piletik be.
ze benetan ardure botzie beste pertsona horrek Ja, jakitxik. ja. Ez arriesgetan, unigo, ja. Ez arriesgetan. Ja. Elkartu behar gara laikak jasotzen ditugu neska guztiak, Eta komentauko Argazkiak guztientzu atera, dizen mitikuenak, Euskal Herriko mitikuenak komentauko. bueno, a ber, gizon promedioak egiten du, Osea, Bai, ez direla bai. bost. Bai, A ber, bai, osea, Excepzioak bilatu barra Bai, ditu. oixo, claro. oixo. Novio bat imauke, osea, es que ez dauke chance, osea. Ez, Ja, osea, bueno, ja. bentsantzate. Bueno, total, tarte hau zarratugu eta Aitana eta Paula oparitxo bat daukau zuen. Oparitxo bat. Zer izango te da? Zer izango ete da, super surprise. Zer izango? Ai, A ber, eskerrik asko, wow. mila esker. A ber, ez dugu ikusi zer den? Benetan zabi. Itzela. Mila Ondo. esker. Zuen, neskak. Ze polita. Zuen. Da, un año ata, lasela negozari. Oso, Oso, bai. Ke guai. Ja, bukatu da ze azkar. Ja, esan behar nizuen, basa zait super azkar, egia Ah, da. bostak, ja. Bai, Baina egongo ni- TikTok. Ah, claro. Benetan. Nahi zuten bezala, Ja, osea, ez da Aitzi, berrezkoa, ezin nahi zen, Twin Melody estudixera Ja, etorti, ja. eta rabeti zarezeletako tren bat. Ja, hori egia da, pena emango lidat. Hau da lidak, lana. recuerdo hori Aitzi, ez izatea. Vale. Kontratu ni Nun pitxu bat. grabatuko genuen? Nahi duzu lekuan. Hemen nahi bozue, hor Bai. nahi zuen. Hemen ondo, Nahi bai. zuten tokin. Hemen ondo, Argi ona dau, no? holan ja benetan zaiz bagertzen da Claro. fora. Hola. Egin dezakeguna orain entzulek eta ikusleek badakitenez, gero jarri bideoa ikus dezaten, edo Claro, sare baietz. sozialetan ikusi. Hori da. Bueno, gu bagoa zela. Despeitza goiez, Vale, eskerrik asko Paula eta Aitana musu handi bat, zoragarriak Eskerrik zarete. asko. Eta zu ere bai, eskerrik asko horregotearren, maite zaituztegu, bueno, Bueno, sin sin más. más, eta hurrengo arte. Bueno, Datorren sin más. atalera Bueno, arte. sin más. Bai, beti zaten bueno, sin más. Ajá, vale, beste, bueno, sin más. Bai.